Kaixo. Ni hau. Ongi etorriak Txinako antzerkira. Orain gure gela antzerki bat egingo dugu. Adi egon. Baldakizu ezer den dinastia eta Txinako zibilizazioari buruz zerbait. Dinastia enperadorean erreino garaia da. Txinan zortzi dinastia egon ziren. Qin, Song, Hun, Han. Juanjo ibaiaren ertzean sortu zen lur hori oso emankorrak ziren. Beraientzat dragoia jainkoak bezala ziren, oso garrantzitsu. 200.000 urte sortu zen Txinako zibilizazioa. Zer da hori? Hori arrese handia, 6.000 kilometro baino gehiago neurtzen ditu. Ez dut sinesten. Hori ez du neurtzen 6.000 kilometro baino gehiago. Egia da, telebistan ikusi dut. Goaz galdetzei txinatzai eaia da edo ez? Lijao, zer nahi duzue? Hori ez duela neurtzen 6.000 kilometro baino gehiago? Bai, hori neurtzen du 6.000 kilometro baino gehiago. Ikuste, esan dizut, ja, falegaliak salete. Oker zaudete, hori ez du neurtzen 6.000 kilometro baino gehiago. Aldealekin eta arleidualekin egin zuen beste lietatik babesteko. Bai, orain esaten duzula telebistan ikusi du. Ba aldakizue olekilen bat txinatala? Ez, txinatoaren baina euskaldun bat bai. Zer dira hauek? Oiek, lotitos de primavelak dira. Hemendi politak ikusten dira, hemendi, bai. Hori eberez da, munduko mendi handiena eta zuena zilda. Gurea 3 errege maila da. Eta ibai da? Gurea ibai txupina da. Gurea ibaia ebro da. Gustatu zaizu ebazkaria? Bai, entzula zegoen. Zer izango dira? Gure hizkuntzan honela idazten dugu. Guretzako ez da laloa. Gure idazkela ideografikoa da. Gurea ezberdina da. Atzo telebistan zerbait errakotazko soldaduak ikusi nuen. Nahi dituzue ikusi? Bai! Zazpimila soldadu baino gehiago daude. Eta gainera oso handiako bere.